egoera da momentu honetan dauzkegula bi epaiketa, Tolosako 5 gazte, Tolosako 4 eta Ibarrako 1 daudela auzipera dutan, nun eskatzen dizkien bakoitzai, epaiketa baten, Ezpalako 2 epaiketan 3 urteko espetxe zigorra, 3 urte eta 2 hilabetekoa, eta bestalde Intxurreko 3 epaiketan eskatzen dizkie bakoitzai 4 urte eta 5 erdi bitarteko espetxe zigorrak, gehi 38.000 euroko isun administratiboa. Zin da egoera da egiala jasaten eta egiala izaten jazartuk Tolosako gazte mugimenduko kide bezala eta izaera politikoa daukeen epaiketa baten aurren aurkitze gehala, nahi edo ez gure jardun bat aurrera eramatean ondorioz. Por lo cual ikuste genuen berrezko hausaratzea, plataforman bilakaera de horrexegatiken eman da eta nahi edo ez hori da pixkat daun egoera. Gazteak kalean bezala guk eskatze duna da batetiken auziperatuen absoluzioa, bestetiken nahi edo ez gaur egun ematean klase antagonismoan deusestatzea, eta bestalde bai defenditzen duna da, bai askatasuna plano guztitan, hau da, errepresioa jasatea kondenatuta gaude langileok, hau da, zapalduok, eta nahi edo ez, bizitzako plano guztitan, errepresio hoi, hau da, transbertsalkekin mozte egun laban hoi, desegitea, moztea, eta horren aparatu errepresibo dien, bai, polizizein aparatu juridiko guztioi, bertan bera uztea, behintzat bide hortan, alegin bat itea eta gure aletxoa jartzea, hoi da markatze duen helburua. Ekaineko epaiketa nahi edo ez, zigor larrina, hau da, esan nahi juridikoki eskaera larrina bat erdikoa denez, bat erdi gehi 20 hilabete, ez dago aukeraik kide horiek barrua juteko, hau da, espetxea zapaltzeko, baino, alare de oso larri bezalako gatze du egoera, nahi edo ez, eserialdi batengatiken, aidielako eskatzen 3 urte eta 2 hilabeteko espetxe zigor bat, hau da, gero ide bai, antezedenten gehatzea eta zure historia lehen gatzealako, por lo cual de bai, determinatzen zure etorkizuna guztiz. Eta bestalde Intxurreko 3 gaiak, bai, bastante gehiokutze egula, da behintzat bai, bastante larri goala, argi eta garbi daukealako aukera eta posibilitate asko daudelako kide hauk zapaltzeko espetxea, esan bezala eskaera altunak 2 urte gainbitzitulako, hau da, 2 erdi gehi 2, 4 erdi edo 2 erdi gehi 3 kasu batzutan, por lo cual kide hauk daude bastante gora larrin eta espetxea zapaltzeko arrisku garbin. Gu behintzat borrokan jarrituko dugu, gu behintzat gizarteratzen segiko dugu daun injustizia hau, eta nahi edo ez epaiketak eskusa bezala erabiliz de, gure lanketa politiko bat martxan jarriko dugu gizarteratu zegoera, indarmetaketa bat emanez, eta bai kualitatiboki kontzientziatuz jendea eta aktibatuz jendea borrokan hasteko nahi edo ez, bizitzako plano guztitan, hemen etxaia ez dalako epaiketa bat edo arazoa ez dalako epaiketa bat, arazoa kapitalismoa behar dalako eta errotik emoztu behar dalako plano guztitan, bakoitzak bere aletxoa jarriz.